Kaixo, nerea naiz, eta horrengoan akzio-reakzioa lantegia aurkestean atorkizue. Lantegi honetan, prozesu eta erreakzio kimiko ezberdinak landuko ditugu. Eta horretarako, esperimentu bitxi eta, eta divertigarri hau, ba, proposatzeran atorkizue. Bueno, esperimentu egiteko hainbat osagai ditugu, Bale, hemen aurkezten dizkizu alde batetik katalizatzaile bat katalizatza daukagu, katalizi, pro, katalizi prozesu bat egingo dugu, gatz berezi bat erabiliaz bai? Gero baita ere daukagu katalizatuko dugun sustantzia, hidrogeno peroksidoa edo urroksigenatua jaboi pitxin bat, ja hemen prest daukadana, eta e, erreakzio kimiko honetan egingo duguna hori da, bai? Normalean, modu motelean gertatzen den prozesu bat, ba, azkarragotu katalizatzaile bat erabilia. Zorduan, jaboiari, gehituko diogu, katalizatuko den substantzia hau, urroxigenatu edo hidrogeno peroksidoa, Bai, eta ba, nasketa honi gehituko diogu katalizatzea izango dena gatza, uretan disolbatua daukagula. Eta orain begiratu, eh? zer gertatuko den oso esperimentu kuriosoa data. Begira, eh? Bira, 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 bira nola doan goraka. Ikuste zute? Aparra sortzen ari gea. Bai, horregatik esan bezala, jaboia behar genuen. Apar de xente ari da sortzen, eta hori da, sortzen ari den reakzio kimiko honen ondorioz, katalizatzaileari esker, e, lortu dugun hau. Begiratu, begiratu, ezakit ikusten dezuten, ke pila bat ikusten da hemen. Bale, hori, hori da, erreakzio kimiko bat sortu dugunez, erreakzio kimiko guztiek haman komunean daukatena da, ondakinak sortzen dituztela, ondakin bat behintzat. Eta kasunetan, ondakina beroa da. Erreakzio, ter, erreakzio exotermiko bat sortu dugu. Eta parrau, iruroge, iruroge itamara, inkluso larogei gradutara egotera iritsi daiteke. Bale, bueno. Ba, guzti hau eta askoz gehiago, hemen, Eureka Zientzia Museoan, arte.